Hemen elkartu garenok, lehenik eta behin, gure auzokideak bihar Auzitegi Nazionalean hasi behar den epaiketaren harira gure kezka adierazi nahi dugu. Badakigulako Audientzia Nazionalean ez direla Euskal Herritarron eskubideak errespetatzen. Audientzia Nazionalaren papera Euskal Herrian bizi dugun salbuespen egoeraren oinarria dago. Eta Espainiaren errepresio estrategian ezinbesteko tresna bihurtu da. Oinarrizko eskubideen urraketatik hasita, askatasun demokratikoen murrizketatik igarota, salbuespen legeak ezartzerainoko errepidean Audientzia Nazionalak bide oso bat egin du. Torturaren bermetzaile da lege antiterrorista eta inkomunikazioaren bitartez. Antolatu eta mobilizatzeko eskubideen ukatzaile da debeku eta ilegalizazioen bitartez. Teoria polizialak onartzen ditu eta atxiloketak agintzen ditu eta inolako ikerketarik gabe defentsarako oinarrizko eskubideak urratu. Irizpide judizialak alboratuz erabaki politikoen taupadaren erritmora dabilen epaitegia da, independentziarik gabeko tribunal berezia. Arrazoi guzti hauengatik, Audientzia Nazionalaren ekinbidea bertan behera garatu behar da. Euskal Herriaren kontrako errepresioa eta operazio polizialak geratu behar diren bezala. Urteak baitaramagu antzeko polizial operazio lekuko izaten. Azken 3 hamarkadatan gatazka politikoari loturik 35.000 Euskal Herritar atxilotuak izan dira Frantziar eta Espainiar polizien eskutik. 2009 urtean 392 Euskal Herritar atxilotu izan ziren, hauetatik 191 inkomunikatuak eta 45 torturak salatzen zituzten. Era berean, urte hasieratik ona 98 Euskal Herritar atxilotuak izan dira. 50 inkomunikatuak eta horietatik 35 tortura edo tratu txarrak publikoki salatu dituzte. Uste dugu, urte hauetan guztietan agerian gelditu dela gatazka politiko honek ez duela irtenbide polizialik. Gatazka politikoaren konponbidera hurbildu izan gara elkarrizketa politikoak izan direnean. Arazo politikoaz hitz egin denean. Gatazkaren oinarritara hurbilketak egon direnean. Inoiz ez, gara gatazkaren konponbidera hurbildu polizia operazio handien ondoren edo atxilotu naiz preso politikoen kopurua gora egin duenean. Apustu errepresiboa altasun politikoaren ondoria da. Espainiar eta Frantziar estatuek ahulak dira politikoki, eta beraien baitan dituzten gatazka politikoak errepresioaren bidez isiltzeko ahaleginetan dihardute. Beraien izaera demokratikoa aldarrikatzen duten bitartean, espetxeak polizialak torturak eta legez kanporatzeak dira beraien jardueran gailentzen diren instrumentuak. Benetako jarrera demokratiko balute aspaldi konpondua legoke Euskal Herrian bizi dugun gatazka politikoa. Euskal Herrian prozesu demokratiko bat abiarazi eta herri honetako gatazka elkarrizketaren eta akordio politikoaren bidez konpontzeko urratsak eman dira azken hilabeteotan. Urrats hauei estatuek emandako erantzuna jasarpena mantentzea eta areagotzea izan da. Sufrimendua areagotzen eta kartzelak presos betetzea ez dira herri honen behar duen. Prozesu demokratikoa bururaino eramateko beharrezkoa izango den errepresioa neutralizatzea, herritarrez presioaren bidez. Eremuz eremu lan egin eta implikazio areagotuz errepresioa indargabetzea izango da datozen hilabeteotan erronka nagusietako bat. Amaitzeko, Amets, Ibai, Guti eta Maribeli gure elkartasuna eta babesa adierazi nahi diegu eta horregaitik datorren ostiralean Leioan arratsaldeko 8etan eta Algortan arratsaldeko 8 erditan burutuko diren manifestazioetan parte hartzera dei egin nahi dugu.